Ia bigarren zatiaren hasiera. Bai, arratsalde on berri. Sartu da? Bai. Dena prest. Zer dira, 14 aurka? Ero, 13. 13 momentuz. Ostiko agora. Ederki. Egalekoak, hausart. Ondo inaut. Luka. Baloia zabalduz, atzera, Atzetik. Eraso polita, zabalean. Ederki. Gazterik metro batzuk irabazita gero. Baloia utzi, jaso, altxatu, jaso eta joan. Ibone pase zabala. Kontuz. Bestelako plakaje polita. Hori da. Hala ere, gazterik baloia... Baloi bizi, Adrian. Atzerun joan da. Atzerantza esan du epaileak. Baloi bizi. Aritz, bai. Baina orain, pantalla. Pantalla negabekoa, hartara, gustartzen. Zigor golpea. Zigor golpea? Bai. Netako. Hemen albontan ez dago inor. Ez, azkenian ez. Uztartzea. Zergatik, bai, keinu arraroak egin du, eta baina azkenian. Argi ez du adirazi. Horentxe bai, uztartzea. Lehen gustartza, honikaren alde. Zelai erdin guru hontan. Blaz, baloiarekin, kontuz. Bai, bultzatu du oso azkar. Nena osartu dira. Eskura, jolaz. Pase kaskar azkenian. Eta kanpora irten da baloia. Bai. Aber zer adierazi hartu behar du. Bai, ez du, askarri, kanpotik begira gaudenok, ez dugu ikusten epaileak zer esan duen berandu arte. Bai. Bueno, azkenian uztartzea, bai. Gazteiren alde. Gazteiren alde. Iboneko aloia. Uztartzea. Beste aldaketa bat. Ez. Ordo Gufi. Iboneko aloia. Gazteiren aldeko uztartzea. Bigarren zatiko lehenengoa. Are. Bultz, Gazteirik eta irabaz. Rodrigo. Oiba, paseatzen txarra ba? Ui! Ze lastima. Horre abana pitatu du, baina offside pitatzea ere baseukane. Esala. Azkeneko uztartzean ikusi dugu Gazteirik. Bultz egin du bai. Eta baloia ondo irabazi. Hala ere, erorien zai. Bueno, jokaleri bat berreskuratu dute, naparrak. Baina... Amos, talde, ez da, hiru lau. Amazazpita utz. Egia esateko partidoak eta markailua bat datoz. Partidoa eta markailua biak bat datoz. Gazteirik bultza. Gazteirik bultza ondia. Ondo, defentsa, bai. Ona. Eta baloia unikarena. Bai, zigor golpea. Ez du askatu baloia eta beste 10 metro. Eta 10 metro. Elena Morok. Pitatu den bigarrena, bai. Horrein gontan unikaren orka. Bai. Gauzoia pitatu behar. Zoritxarrez, egin behar dira pitatu. Ordo Luka. Baloi kanpora. Epailea ez nahi du arazoak eta... Ez, argi dago. Jakinda Gaztedi, unika Gaztedi. Partido oso gorrak izaten direla, epaileek badakite, arazo gutxi. Eta zuzen. Bai. Zorrotz eta zuzen, eta txorakeri gutxi. Xabi Antia.
Hor bokatzailea, baloia eskutan duela. Uztartzea, Gaztedik irabazi. Komplikazio handiekin. Kontuz hor. Parkatu eskasa. Kontuz hor. Aurre aurrean do epailea. Bai. Epaia guztia ikusi du, eta orduan etxe ezer ezi dut. Baloi hori neko txar. Bai, zigor golpea. Zigor golpea. Abantaian zegoen, jolasten, hor Jubiño. Eta hamar metro gondira. Ez, baina bi aldiz. Hor saiatu da. Hartzeko moduko jokoldi bat. Bai, baina zutik dau. Ona. Ostikoa. Ostiko erabaki ona. Horaritz. Beste ostiko bat. Bai. Bizkarra hartu du. Presioa Aritzek. Kontuz hor, Bladek. Ederki presioa Aritz. Kontuz baloi horrekin. Beste keinu bat. Kel futbolite. Kriston arriskua. Hor launikak. Kontuz. Ostiko azkenian eta bai, arriskua urrunduz. Bai, eta ostiko ederra, ostikoa. Bikaina. Gertasi zaioken honena unikari une horretan. Gauzak zede moduan. Kristo presioarekin ibili da eta bai. Han, unikako amosgarrena. Zera iratzera. Ui. Neko desorden handia, bigarren zati honetan. Bai. Momentuz 5 minutu eta ez du ikusi... Eraikitzeko moduko jokalderik ez du. Alboko sakea, atzera, eskerrak. Dugarrenean beti ere. Bikain. Keinua, Ibon, eta berriro beste Habana, Lukari erori zaio baloia. Bigarren zati honetan Gaztedik galdu duen bigarren baloia. Beste mele bat eta, bueno, uztartze honetan ikusi behar da berz bultzatzen du Gaztedik edo ez beste... Harrigarria izan da aurrekoan Gaztedik nola egin duen bultz. Bai, Inigo Martínez kanpora eta Tomi Barrura. Zelaira? Bai. Atxedena Inigo Martínezeket. Egalean, ero? Ez. Bigarren zentroa. Bigarren. Bigarren erdenari, marra laguntzaile. Sekulako denboraldia egiten ari da Inigo Martínezek. Bai, ez da, Gaztedi oso gaztea ikusten ari gara aurten. Eta denboraldi honetan saltu egin du Inigo Martínezek eta lehenengo taldearen maila honetan. Uztartzea, unikaren honetan. Enaitzeko, ez da. Blat. Berriro... Berregitea. Azkenekuan bultzada bikaina. Bueno, Gaztedik. Harrigarria. Eta guain... Ez du ikusi partidu guztian. Ikusi bihar. Ia. Bigarren ustartzea, unikaren aldeko hirugarren ustartzea, bigarren zati. Baloia unikaren. Bueno. Eta guain besta dela zigor golpeak. Niretzako, irriz. Bai. Irriz da. Eta kanpora bota du. Gaztedik, irutik bi irabazi ditu bigarren zati honetan. Bitik bi. Beste aldaketak. Aratz Vitoria Barrura. Oier Montalban Barrura. Oier Montalban Gazte Oia. Julen eta Ibon lan bikaina egin dute. Eta kanpora doa.
Lan handia, Gazte diren horrelariak lan handia egiten ari dira. Ia. Uztartzea, eskasa, Gazte diren alde. 15 metrora. Haure, irugarrenera. Eta garbi irabazi, bultza Gaztedik. Mol horretan. Goitikako uztartze horretan. Aurrera, metroak irabazi. Bultz eta bultz. Eta barru! Entzaiu. Hori bai hori, hori bai da. Lan ederra, aurrelariak, eta barruraino sartu dira. 15 metroko mol hori. Beste entzaiu bat, atzein izan da. Hori gozagarri. Baita, sumo dugu irula ordenentzako hori ikustea baizen gozagarri. Ez dugu goratzen. Arek denporak. Azkenian Jon Korkostegi izan da. Entxegu gile? Uste dut, Aurrelaritza osoa. Ia ba, Omar, ti eske. Omarri ez dio inor kasurik egiten. Omar begira. Heldu da, taldekorik eta txapeldunena. Ez, bere laguna. Beranduago. Omar trigonometria lanetan. Eta barru. Bikaina. Beste 2 puntu. No? 24. Eta 0. Bueno, eta ikusi du eskumuturra eraman dute jokalariak, berdea, bai. Eta da minbiziaren aurka. Besokoa. Bai. Gaztediko jokalariek daramate besoko berde bat, eta hori omen minbiziaren aurkako borrokaren aldeko erakusgarri. Eguna. Gaur. Bai. Launikak. Baloia. Zare erdik. Andres Diez. Ondo, Andres. Seguro, baloirik galdu ez. Lurrera. Hor Vitoria. Inigorek, ez, ezkerrekin jolasten. Hor Luka. Ondo defentsan Launika. Bai, gero. Ederki berriro. Aber segiten duen orain, ezkerrak. Ondo defentsa. Kontuz baloi horrekin. Baloi libre dago. Horixe gero. Bizi do, baloia kontuz. Ona. Ederki. Baina, zelako jokaldia. Baina, Ordo Omar. Ailegatu da, bikain. Tximista baina eskanditxi da, Omar. Eta... Zelako abiadura. Jokaldi ona egin du Launikak, baina... Launikako zazpi hori gazte-gaztea ez da, eta egin bere biztetako jokaldia. Baina, zapustu indiote. Eta, bueno, Omar zegoen hor... Adi eta Bizkor. Eta iritsi da. Ez du ditu baloi galdu ditu. Bigarren zati hortan. Karrapa jota. Nora da, bitze da, nora da? Bai, arazo fisikoarekin, dabiltzaia, zelaia dago pixkat. Oso astuna da. Astuna. Hori egin du aste honetan, zea, gaur egin du, baina partida asterako eten egin du horiak. Baina bai, zelaia astun. Demora eten da? Badirudi ezin du jarraitu. Leku horretan dagoela partidak ezin dut jarraitu. Galdera da. Kanpoan, Etxegu marra, etxegu barruan.
areagot geratzen ari dira. Bai. Temperaturekin egixe delako. Jaiki da Baina osta ari. Aritz, arazoarekin. Badirudi ezin duela jarraitu. Ordo, sakea luzea. Luze bai, baina zabalen. Ondo zegoen kokatuta. Ondo defentsa. Xabi Jubiño kontuz hor. Jarraitzen du Launikak eta bai, abantaila zegoen. Eta azkenian pitatu du zigor golpea. Hortik zer egin? Entxegu bila, ero 3 punto. Eta hola eta 0an geratzen. Kanpora eta jolastu. Bai. Hare, tuz. Eta metro batzuk irabazi. Bai, ustiko ona. Ona gero, bai. Entxegutik eta 10 metrotara. Bai. Hortik. 10 espeira. Beratzi, eda maik. 10. Ia ba. Aukera orain. Eta Ea, unikaren lehenengo baloi garbia erasoan ekiteko. kanpora Bigarren zati honetan. Nor? Xabi Antia eta barrura Iñigo Ezkerra? Inigo Ezkerra, bai. Eta Xabi Antia eta Iñigo Ezkerraren aldaketa? Batek. Bizitzaleko arriskutsua da. Bai, Aritz kanpora joan da. Tuxa. Eta ze gertatu da. Abana egon da. Epaileak zer esan duen, ez ikusten. Uztartzea? Gatik? Alde batera. Eta gazteik, Berreskuratu du, baloia, gaztedik. bai? Alde batera boto duela pitatu du epaileak. Ia ba. Gazteik. Bigarra esateko. Eta, gazteik dira. Barriro Ezkerrak. Baina batez ere irlaurrenekoak implikatuta. Eir montala, bai ere, kilometrorik handa. Bale, garbi, baina tu ondo jo. Ustiko hori kale. Berreskuratu egin du baloia unikak. Eta ego marren honetan. Unikak ez tegi baloiarekin zerren din. Asko zabaldu du, baina erori egin zaio. Ez aurrera, non bait. Gaztedi baloia ez du berreskuratu, unikakoa gauzarte egin du aurrera. Zabaldu. Zabaldu gehiago dira eta unikakoak. Hala ere, gorde egin du. Berrin ere gorde. Ondo, Andres. Andresek defensa bikaina. Andresen partidua ona, Bai. Denetan da. Unika, metrorik irabazi ez. Baloia galdu ere ez. Hale. Barrurantza, baina bertan eten dute... Zer? Jokoz kanpo? Baina ez du adiraz. Bai. Ten orain bai. Baina adirazi edri. Segundu batzuk, garri dugu ikusteko. Zigor golpea. Zigor golpea. Eta ni uste dut berriro... Berriro ere. Ala lirateke 3 eta 6. Baina bueno, ere egitu. Baloi albora. Bai, lehengo lekura. 5 minutu beranduago lehengo lekuan gaude. Esala. Bai, ordo presioa Launikakoa. Nahi du sartzea Zertan ari du epailarain? baloia. Zer eskatu du? Han, tempora.
Eskasean, Unika. Gazteiren bosteko marran. Erdira eta bultz. Eta bultz. Eta bultz eta batek ikus. Baloi hori dago garbi. Orain atzerantza Unikakoak. Epaileak zigor kolpea Gazteiri lurreratzea gatik. Mol hori lurrera botatzea gatik zigor kolpea. Unikak eskuan eta aurrera. Hala ere, 3 metro irabazi. Entxegu marrara ez, metro 2 falta zaizkio. Aurretik, Ausart. Hala ere, metro bakarrera. Unika. Aurretik gehiago. Plakatua. Metrorik irabazi ez, baloirik galdu ere ez. Ardatzetik eta atzera metro pare bat. Baloia lurrera, garbi. Ardatzetik berriro. Estu metrorik irabazi. Zentimetro batzuk, baloia. Eta epaileak pitatu du. Zer? Ara. Gaztein aldeko melea. Bueno, pues defensa ederra Gazteirena. Bueno, Gazteiren defensa ona. Bai, baina ez dut alarri. Ez dut alarri, eraso serioa, eta Gazteiren defensa, txukuna. Ari, abant pitatu du. Baloia aurrerantzer hori saio. Unikari. Naita ez, inez, Unika pixkat, jokaldi pare hauetan. Bai. Erasoan 10 minutu darama Unikakoek, baina... Bai, gero. Hola, iritsi. Bueno. Errepikatu behar da. Aldaketaren bat zertan ari dira. Hotz da partidu etena izateko, bai. Bero. Erritmo gutxi, bigarren zati hontan. Bai. Ez eskatu. Ez. Azalpen eske, epailea, Unikako aulkitxora, bankillora, eskatzen ari den, paper batzu dira, ez direla. Sartu dira urremaleak. Ura barik teia, ero salda balitz. Bai, edo karajilloa. Karajazoa. Soberano. Baina, bueno, hau mosten du erritmoa, partidoen erritmoa, mosten ari da. Bai, ez zaio. Gauza hauek. Ez gorri beltzei, ez berde beltzei, ez zaio komeni. Ez batzui, ez bestei, bion kalte. Ez da sale hoi ere. Bai. Zinekotua. Narriare ez dirudi. Zerrote? Ez, uste dut aldaketearekin eukidu arazoak eta zeozer. Bueno, ia, uztartzea, Gazteiren alde. Unikak erasoan galdutako baloia. Entxegu ondarrean. Horrek eramaten gaitu bosteko marrara. Ia ba. Hor dabili, bon dabili, ez da? Ez. Aritz. Aritz da. Aratz Vitoria. Aratz Vitoria, bai. Aratz Vitoria. Aratz Vitoria. Uztarte erdilaria moduan. Hori. Uztarte erdiat, plaka. Baina aratzek. Gaztedik irabazi. Bultza, bikai. Gainera bultza. Sendo irabazi. Zabaldu da, hori paseo hori eman duena. Kontuz. Baloi komplikatu, zikina, bezain itxusia. Bai.
Horixe. Ui, nolako itxasotan sartu den Gaztedi bera bakarrik. Baloi jabetza zuen, baina hori irten da ezkerrak. NBA-ko jokaldi batekin egin izan dut. Bai, berriro. Beste bari. Beste bari. Baina, norberaren txego marratik gertuegi edo. Ia. Gaztedi zei baloi galdu ditu bigarren zati hontan, Egia da, markagailua 29-0 alde daukala. Bai, Zer baloi oso... Si, zelaian ikuste dugu. Unikaren aldeko uztartzea. Bai. Eta... Bultzadu Nork, unikak. Unikak. Eta zigor golpea. Ez, ostiko libre. Ez da zigor. Bai. Vale. Luka. Eta, bai. Eta ondo txikaduta baloia, eta arriskua kanpora, besterik. Azkar jolastu du, kontuz. Zioa iritsi zaio, unikari ere. Bi irritan saiatu dira, eta birritan Gaztediren presioa iritsi da. Ez dute plakatu. Oso indar txu, beraien atzerari hori. Baloia zabaldu, gehiago dira, baina ez dute aprobetxatu. Santi jokaldi ona egin du. Bai gero. Kontuz baloia horrekin, eta zigor golpea. Abantailan zegoen jolasten, talde naparrak. Eta ostikoz. Ia, 9 punto, lirateke. 3 eta 9. On ostikoa, ederra. Bai gero. Bai, 5 marran, unika. Berriro ere, 5 marran, orain gontan, 10 minutu behar. Eta hor dago la unika, joan da jabe. Bigarren zati gontan, gehiago jokatu da Gaztediren zelaian unikarenean baino, eta are gehiago Gaztediren 22 marran unikakoarenean baino. Zeo zer merezitaz. Bai, 0 baino gehiago, bai gero. Ederra! Nola lapurtu du. Berriro ere. Bikain. Adrian. Lurrera. Baloia Gaztedik, bere 22 marran. Luka. Eta kanpora baloia berriro. Arriskuak. Hau da, arriskua, txika. Kanpora. Deixala. Eta bai... Aldaketa bikoitza. Aldaketa Gaztedin eta aldaketa unikan. Sergio Barrura. Irabazi bat Gaztedi. Andrés Díaz, lan bikaina. Lan bikaina egin da. Zelako partidua egin du. Bestelakoa. Gaztediko mutila. Andrés Díaz. Sergio Barrura. Sergio Flores. Sergio Gazteago bat. Bere doblea da. Gainera. Ia. Unika, eskazia. Prestatu Unika da kaskarratea eta ondo. Kontuz baloia horrekin. Baloia, nahiko geizki atara zaiolarik. Pater. Barrura. Kontuz. Eta, sekitatu. Claro, zaharrari ezin zaiola gehiagi jipoitu. Ixa jua. Berreta marrute da horre, hori xepitatu gero. Jarraitasun gutxi,
Bigarren zati hontan. Neko aspergarria da. Joko gutxi. Partido osorako espero genuena bigarren zati hontan gertatu. Zen, lehenengo zatia Nasia, lehenengo, divertigarria izan da. bai, izan da. Denetakoa egon da. Lurrera Zigorkolpea Gaztidun alde. uztartzea, bai. Uztartzea alde. Eta Elena Morok adierazi du zigor golpea Launikaren kontra. Ioritz kontuz. Ederki. Gauzatu du baloia. Launikak eraso. Berriro hurbil. Ondo presioa Adrian Muzaz. Plakajea. Bilatzen du, jarraitzen du. Bera bakarrik. Baloi berriro kanpora. Beste bostiko Horixe da. Txasko berreskuratu baloia. Gaztei baloia euki eta irabazi ditu hainbat metro. Bueno, neko zikin. Otzitzen hasi da. Aurrera, Neko atzera, hotza bai. bigarren zati hau. Bai. Hotza, itxusia, astiro. Nonbait oso nekatuta baleude bezala jokalariak. Bai. Balirudike. Astun dago zela, hori egia da. Lehengo loratura biek eta ordu lorden falta zaio partida bukatzeko. Ia. Berriro Elena Moro. Bueno, Bere horretan. Hemendik, erritmoa kabina moztu du. hontatik eskertuko genuke epaileak zuzenen adieraztea. Besoa gora, beso alde batera, ikusi duen hori. Bultza gogorra. Kontuz orain. Ezkerra Sortzi berriro. bederatzi. Bederatzi amar. Ezker aldetik. Omar. Lastima Omarrek gauza Omar. asko pentsatu ditu batera. Beste aban berri bat. Gauza asko pentsatu ditu batera. Bai. Hormabikoa edo atzera bota eta txapara jodio. Na, hori gertatzen da. Bueno, balaxe. Beste uztartze bat. Neko zikin, bai. Estabil gazte fin, uztartzeetan. Joku nahasia. Bai, 3 galdu ditu partido osoan, 7 eukita, 3 galdu ditu. Bueno, Guen Gaztedi defentsan. Zen guten du Launikak. Behar du puntuak. baloia Unigaren alde, Unigaren zelaian. Eta baloia irabazi du Galduta. Unikak, irabazi du Gaztedik. Uztartzean, aurkakoan. Hala. Eñaut. Baina bera Hor, bakarrik, Eñaut. munduaren aurka. Laguntzak Bueno. iritsi zezkio. Ondo. Bai, eskerrik asko. Oi! Eta ikusi behar. Bai, ikusi du epaileak. Gainetik pasatu da edo bota egin da Gazteien lurrera. aurkako zigor kolpea. Hor saiatu da Eñautek. Subamarreko entrenatzaile bikaina. Bai. Bai, bera bakarri mundu guztien aurka. Ausarta bai. Kontuz. Ui, Polita bai. Urruna ez. Ondo, Luka. Omar, Omar. kontuz honekin. Omar Kontuz bera honekin, bakarrik. kontuz. Elektrizitatea. Oier Montalban gazte Hori da, oia. Monti. Baloia gorde. Eta garbi. Bagoi prest. Txasko. Txasko, Sergiorekin. Txasko beti berriro. prest. Inteligente. Betiko lez. Metroak irabaziz gaztedi. Baloia galduz galduta, ere bai. Ostiko Ostikoa Unikak. ederki ikusi du Bizkarra, baina ez, hor Omar dao. Omar Berriro. Berriro, ikusi du ederki Zutik. defentsa, baina hor jarraitzen du. Laguntzak iritsi. Han, itxian, lagun gehiago dira, ezkerra. Hori zer dali. Kanpora egiten da baloia, ikusten dugu Omar Laminek Ai, arazo fisikoarekin, arazo fisikoak edo neke fisikoa. kea, Giarren nekea, alegia. Horrek zer urte ditu, 21? 23. 23. Ei, eta zelaiaren astuna. Horixe da.
Hala ere, egia da, Gaztediko 2 edo 3 ikusi ditugula zelaiaren egoeragatik giharrak eta baina unikak 3 aldaketa eduki ditu lehenengo zatian. Bueno, fisiko gauza bat, ez dakiko, Hemen gabiltzano garai batean ibili ginen da, Asier eta biok, Norbera eta Asier, gazteak ginen, izan ginen garai hartan. Hor dut uxa, txasko aterako du, Aitor Txasko. Aitor Txasko, beti inteligente. Justo esan dezu eta, Hanka sartzean Norberea. Orba, Unikaren erasoa, bikaina, baloia zabaldu. Omarrek plakatu, kriston plakajea, beste aldetik iritsi da, salbatzaile. Zenako plakajea, joki... Bai gero, erabaki zuzena hartu du Unikak. Unika erasoan, aurretik, lehenengo postu hortan. Uno deritzon leku hortan. Berri bere, orain gontan ardatzetik. Eta ardatzetik berriro. Eta metro pare bat irabazita, entxegurako, azken pase hori... Bai, imaginatu du. Eta imaginatu den hori sinistu. Berotzen ari da... Bueno. Ambientea... Bai, zale barruko giroa, astiro joan eskero, lehertu egin daiteke. Ez da hori prisarik ere ez, Gaztediko ez daka prisarik, 24-0, 10 minuto falta dira. Urduri, Unikari etzezio gauzak atera, horrek urduri egiten zaitu. Eta frustrazioak eta historia. Unikak entxegutxoren bat merezi luke. Lapurketa... Ez, bai gero, garbi-garbia. Balirudike, Unikak berak atera duela eskazen. Eta baloi hori, Gaztedirena da? Ez, bai baina zigor kolpean. Eta hala dirasi du epaileak. Unikak eskuan. Eta eduki. Epaileak esan du eduki. Eduki eta entxego marratik ostiko Gazte. Baloia txikatzeko moduan. 12 punto lirateke. Hogeta lauta zer eta 12 Bai. Kriston arazoak Gaztedik, baina hor... Bai, baina libre irtetzen ari da. Bai hori. Luze eta presioa. Hor... Bai, Abana egin du... konzentrazio arazoa. Jokin, aserre da... Bere buruarekin. Selastima... Oso erasoa egiteko baloi polita zen. Bai. Gauzak irtetzen ez direnen ez dira. Bueno, 8 minutu falta direlarik, nire ustez, Gaztedi ondo ibili da, 24 puntu horiek, bueno, baina Unikarentzako zigor handiegia iruditzen zait. 24-0. Unikak hori baino gehiago merezi du zelaiarekiko, gertatu denarekiko. Batez ere, bigarren zati honetan. Eta Gaztedik, minutuak usten pasatzen eta... Bueno, bai, gorde, daukasuna gorde. Eta, listo. Ez du, bigarren zatian Gaztedirik, ez du, entxego bat egin du, Gaztedik. Bai, baina... Eta horixe, bere horretan geratu da. Horrekin amaitu da. Aski... Zer? Kontuz? Ez dakit zer ikusi duen epaileak, nik ez dakit. Eta poltsikora sartu deskua. Eskua sakelean, zer ikusi du? Horia.
txartel horia, 3. txartela. Bai, eta 3-3 Unikaren aurka. Ba, Nitro kanpora, 10 minutu. Eta amaitu da partidua Nitroarentzat. Bai, gero, 5 minutu falta dira bakarrik. Luka. Beste baloi bat atxikatu Ostiko. Neko nekatuta, bi taldeak, hala ere, etxituta Unikakoak espaitute lortu puntorik Gazteira egin dituzten bospasei bizita hauetan. Gazteiren 22 inguru areara egin dituzten bizita hauetan. Bai. Eta ustartze honetan, zigor kolpea, Gazteiren aldekua. Baiak ala dierazita, Elena Moro, ez zaio partidu eskutetik joan, ez da partidu itxusitu. Ia, Aitor Txasko. Baloia zelai erdian daukala, ustartzerdi, parkatu orpokatzailea. Sartu da, kodea, atzera, ez dute horren bat ere jokatu. Baloi irabazi bai, baina komplikazio handiekin. Ordoa Luka. Luka usar. Metro irabazten. Falsoan, ona. Sergio, ondo, aurrera. Bestelako topaketa. Kontuz baloi horrekin. Listo, Bai. baloia. Garbi. Zain garbi. Zabaldu. Ezkerra, nagusia. Ezkerrari golpea. Omar baloia egin. Omarre baloia eman, egalera. Hor, Tomi, bai. Ordoa Tomi. Tomik ies egin eta Ordu du baloia eta alde itxitatik kontuz. iritsi zeskio laguntzak. Jo, ese. Bai, Gaztedi araz. Bai, eraso hontan, bai, ondo. bikain. Zelako Azera talban. Baloia Plakaje aderra. gordea. Ordo Txasko, ez. Zabaldu. Ezkerrarekin. Gehiago zabaldu. Honek gehiago. Ezkerra Gaztia. Ezkerra Gaztiak egalekoari. Eta ordo eñaute, Eta ederki. inauten entxegua. Eñauteren lehenen entxaiua. Ezerrez eta festa. Gaztedik bigarren Bai. zatiotan ez du ezerrez egin jokaldeo baino. Bigarren zatiko, lehenengo entxegura eta hau gero. Eta hortxe, bikain. Hori gaina esan da baina. Arilkatutako jokaldia, ara hemenka, baloiri galdu ez, erabaki zuzenak hartu. Jokalari guztiek parte hartu dute solidarioki, eta azkenean, bi egaletaraino iritsi da baloia, eta entxegua. Zer den? Ederki. Zer den, bai. Ez da zigorra ondixe egia, Unikak erakutsi duen honetarako. Ez, 29 eta utz. Eta datzi eta zero. Nitzako, Unikak putu batzuk, entxeguren batean, mereziko luke. Merezi. Edo bi. Baina, bai, rugbia ez da. Hor, Omar Laminek. Omar Lamin, ostikoz. Eta bere, kale. Oiz, barru! Eta barrura, bai. Oina! Beste 2 puntu. Bi gehitu. Oita bat. Gauzatu du, ostikoa. Bi batu! Eta beste jokalari Gaztediko Bai. Hor lurrean. Bai, karranba jota, min hartuta. Min hartuta, Arazo giarreko, bai. Fisikoki. Bueno, lan eskerrek egin da gero, Korkostegi. Jon Korkostegi. Jon Korkosteginen gaurko partidua ere, azpimarratzeko modukoa. Bai. Lan ederra egin du. Da, hartara, bikiak igo zeizkio. Han, baloi, Unikaren. Ostiko oso ona. Garbi, esen garbi. Kontuz. Unikak berreskuratu, bere ostiko propioa. Ona, erasoa, ez da txarra, bakarrik dago. Laguntza iritsi da, baina bakarra. Han, ustartze erdiak baloia nahi du. Eman diote. Zabaldu, ea, plakatua izan da, erdikalari hori. Gaztediko bi, elkartu puste egin da lurrean. Hala ere, Unikak baloia zabaltzen darrai eskumat arantza, orain, aldo saldatu. Zabaldu, ai, erori egin zaio. Ondo, eta aski, erori egin zaio. Pena, eraso polita antolatu du, Unikak honengotan. Ostiko hartu du, dirudenez. Gaztediko batek eta besteek buruaren aurka eman diote.
Bueno, minutu bat geratzen da. Minutu bat eta erdi inguru. Paiak esango. 31-0. Partidua, bueno, lan egiteko moduko partidua, egia esan nekatzeko moduko partidua, jokulariek nekatuta bukatu beharko lukete, nire ustez. Eta Gaztedik sari handia lortu du, ez dut esango merezi ez duena, baina unika gehiago merezi dela bai. Eta zigorra handizi egia erutetzei, unikarekiko. Ja, dos nao. Ez dakigu zein den jokalari hor dagoen lurrean. Norda, ez dakigu, ez da. Topa egin du adiskidarekin. Bai, bakero. Tupust, buru. Baina, zer, ez dut altxatuko. Bueno, burua badara bil, eskuak ere bai, oinak hankak ere bai, bueno, min hartuta egongo da, baina zura bi hautsa. Ez da, izan larriago. Buruko, hori da, buruko protokoloa. Hori da. Buruan kolpe hartu eskero, protokolo bat existitzen da rugby maila hontan, rugbyan existitzen da protokolo bat. Eta hau da, buruan min hartu eskero, ospitalera, eta beste. Eta gero segun jolastu gabe edo. Jolastu gabe, buruko oso larriak izan ditezke. Hartara, holaxe behar du. Handako gure fisioterapeuta. Las ruedas no ruedan, tío. Se ensucia. 21 mendeko teknologia. Balirudike norbera konorterik galdu ez duela. Gure fisioterapeuta Gazteiko fisioterapeuta Donostiar bikaina. Ez da larri izan. Hor asistentziak. Minutu erdi falta da, partidua amaitzeko. Eta Gaztediari, bi partido geratzen dira lehenengo fase hau amaitzeko. Eta izango dira Kormonaren aurka. Eta azkeneko partidua lehenengo fase hontan Getxo, etxean. Eta la única geratzen da bi partidu, Gipuzkoa Zortzen aurka eta Oviedoren aurka. Eta gero bigarren fasea izango da. Zer da, bigarren fasearekiko zer? Bai, bueno, bi partidu geratzen dira bakarrik. Bi partidu 10 puntu dira. Bai, baina. Eta ez da aski. Arandako puntu haiek. Bai, baina, bueno, Arandak hobetzen ari da. Jo, pixkenaka. Bestelako agurre eman ziren Gaztediri. Jo, hobetzen. Ia serioa ez den. Ia ikara baino ez den. Hortxe, pilatxo bat lagun. Bien.
Hoi lukete aidian eramatea tarrasea baino, gurpileta baino, esan egite. Bai, gero. Ona Jo Munaren aipu esanguratsua. Minutu bakarra geratu eta ara, min hartu. Ez lukete hobeto ba, ambulantzia dagoen alderantza aidian eramatea. Gurpiletan baino, zelai hontan. Bai, animo gazte. Buruko protokoloa. Eta ala behar du. Bai. Notxo eribeko biak, Julen, Andres Diez, orain ere. Burua den, lepoa den. Bueno, minutu ez terdi. Partidoari. 31-0. Gustatzea berriro. Mustartzerekin berrasiko dugu. Ia ba. Mustartzea. Gazterik atera, gazterik irabaz. Monti. Sortzi, bederatzi. Egal txikitik. Egal txikitik eta arratzetik. Arratzetik txaskok irabazi. Oier Montalban. Oier Montalban, markatu. Pum, beste metrotxo bat. Baloia goian geratu zaio. Pultza egin behar gabe. Eta bultz eta irabaz, eta lurrera, eta listo, eta baloia gorri. Ez? Bai, baloia gorri. Zepitatu. Goian geratu zaiola, eta listo. Beste galdutako baloiak, ez teik, 10 bat galdu ditu bigarra zati honetan. Gutxienez. 10 baloi galdu ditu eta zigorra hondirik ez du jaso. Ez. 0. Bueno, gustartzea, unikaren alde. Beraien 10ko marra hortan. Ia ba. Printzipioz, partidontako azkeneko jokaldia beharko luke. Pum. Baloi aurrera. Bladek, ondo irabazita, unikak nez eta gazterik bultz. Oso ondo, eskerra, Azute plakajeona. metro bi irabazita, baina urrun. Itzuli baloia. Are, plakatua. Ez dakiz ere egin. Agertu zaio, Bai, defensa bat, irudite zoie pailari espaitu ikusi. Eta argipitatu du, askar jokatuta, unikatuek. Metro 10 bat irabazita. Baina hori bakarrik. Gazteiko defensa ondo joan da atzera. Eta ondo aurrera. Plakatu, lanekin baina ere. Are, unika. Atzerantza, zabalik. Kontu. Eraso polita! Bakarrik, etzeko lagunik. Eskerrak norbait zeukan ondoan. Are, atzerantza, horista deus. Baloia zabaldu, pase polita. Ostikoa, beharra. bai gero. Ona topatu duena. Egalera baloia, barrurantza erabaki du, zutik dago, erori egin da. Baloia beti unikakoen. Aurrera ardatzetik. Epaileari eman dio. Eta horrekin bukatu berralda partidua eraso hontan.
beste jokaldi, ez? Eta horrekin bukatu paierik jodiolako, da suerte txarra. Eta, bueno, holaxe, besterik gabe. Aukera garbi bat eta... Bigarren zati hau unikaren asearo izan da, ala ere, Gazteiren bi entxego gondira bigarren zati hondan, eta holaxe bukatu da, 31 talapez. 31 utz. Eta utz. Bueno, holaxe. Hurrengo baten arte ikusentzule maiteok. Ikusiko bea. Agur. Eskarrik asko, Jon, Bego eta Mario, Danoi agur.